lausoago edota beste erritmo batean dantzan aritzeak beste ahalduntze bat atakarrela eta aizue, planteamendu filosofiko honekin, auzi filosofiko honekin pentsatzen utziko zaituztegu, ezaztu bihar maiatzaren lehena dela, segi pentsatzen, kalera ateratzen noski, eta gu ostegunean hemen izango gaituzue bueltan kolpez kolpe antenatikat noski baietz, zuei esker, hemen egunerokoan gaun pasatu izan da. Datorren geltokian, garagardo artisauaren munduan murgilduko gara, eta EHko bir egitasmoa eta kooperatiba ezagutuko ditugu. Elkarlanaren bidez garagardoari aterabideak eskaintzen dizkion egitasmoa.
Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba, argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Espainiako presidente Pedro Sánchezen 5 eguneko hausnarketaren ostean, jazarpena eta lauferra pairatu izana salatu duen gobernu buruari ekintzak eskatu dizkiote AJak eta EH Bilduk. Era Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkideak naiz irratian esan du ulertzen duela Sánchezen egoera pertsonala eta begirunez aztertzen duela, baina egoera horrek ekintzak eskatzen dituela orain. Ildo beretik aritu da Aitor Esteban EAJko diputatua Radio Euskadin eta Sánchezi eskatu dio argitzeko ea zer neurrirekin egin nahi duen bizi berritze demokratikoa. Ez usteko handi bat, ez? Bizi izan du azkeneko 5 egun hauetan, eta nik uste 5 egunetako refleksio hori eta ulertuta eta errespetatuta egoera personalak politikan ere ematen direla, eta bueno, pues, eta maila personalean ematen diren egoera horiek asko errespetatu behar direla. Nik uste 5 egunetako refleksio horrek eskatzen du lauain ekintza. Ez, ekintza behar da egia dalako bizi den egoerak baduela larritasun bat, eta ekintza behar da baita ere sinesgarritasun hori izan alizateko, bietarako, ez? Ze uste leno ere aipatzen duen lorfer eta jasarpen politiko, mediatiko eta judizial egoera horiek ondo ezagutzen ditugula hoien ondorioak familietan eta sortzen dituztenak, eta uste dut 5 egunetako epe hau nolabait oitatik zerbait ona ateratzeko izan behar duela ekintza plan bat mahai gainean jartzeko, eta guk hori bota genuen atzo faltan, ez? Zehaztapen gehiago. Pues no lo sé, porque tampoco lo ha aclarado él, ¿no? Es verdad que nunca puso como cuestionado el programa de gobierno y digamos lo que se estaba haciendo. Eran otras cosas las que él ponía en juego y por las que creía que debía dar ese paso, ¿no? No ha propuesto absolutamente nada, más allá de hablar de una regeneración democrática, etcétera, etcétera, pero claro, esto tiene que concretarse en qué, ¿no? Espainiako gobernuak jakinarazi duenez, praktiketan aritutako urteak kotizatu ahalko dira erretirorako, erabakiak unibertsitateko ikasle hoiei, lanbide heziketako ikasle hoiei eta goi mailako irakaskuntza artistikokoei eta kiroletako profesionalei eragingo die. Bi hilabete jarraian gora egin ondoren bera egin du berriro Euriborrak 3,7 eta 3an itxi du apirila, eta 2 urtean lehen aldiz hipoteka maileguak merkatu ditu. Interes aldakorreko mailegu gehienetan ordaindu beharrekoa kalkulatzeko erabiltzen den indize hori 3,7 eta 18an zegoen martxoan, eta 3,7 eta 57an orain duela 12 hilabete. Ameriketako Estatu Batuak eta Erresuma Batua Hamasen gaineko presioa areagotzen ari dira Israelek egindako sueten proposamena onar dezan. Hori bai, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak ohartarazpen bat egin du gaur. Talde islamistarekin akordio bat eginda ere Rafan, Gaza hegoaldean aurreikusita daukaten lurreko inbasioa aurrera eramango dutela. Maiatzaren lehena dugu bihar.
kaleratua patroia zokan. Erakuntza eta indarra, klaseko elkartasuna, ez dute aldatuko geuren arabidea. Gabon guztio, Iruñara, goaz Irune Errejano izan baita bertan, konta eguzu Irunez berri dugu Sanduzelai auzoan. Momentu honetan Sanduzelai auzoan gaude. Sanduzelai auzoko eraldatze prozesua Iruñeko udalak martxan jarri du. 7.500 eusku horri argitaratu ditu, iritsi da ordua lelopean auzotarrek eskatu bezala. Aste honetatik aurrera tailerrak eta paseoak eginen dituzte auzotatik haien irizpideak sorditzaten, udazkenean egingo duten hurrengo fase baterako, eta proiektu edo fase honen helburua da bizilagunak eraldatze prozesu honen parte izatea eta auzoa mobilizatzea. Iruñeko udalak informazio kanpaina aurkeztu du Sanduzelai auzoko herritarrek auzoaren eraldaketa prozesuan aktiboki parte har dezaten. 7.500 liburuxka argitaratu dira, auzoan erabiltzen diren 5 hizkuntzetan, ahalik eta biztanle gehienengana iristeko. Liburuxka horietako gehienak 5.000 herritarren artean postontzietan banatuko dira aste honetan, eta gainerakoak berriz herritarrek erabiltzen dituzten hainbat tokitan banatuko dira. Helburua da auzoa mobilizatzea eta bizilagunak eraldaketa prozesuan partaide egitea, Sanduzelaik duen aniztasuna integratuz. Aitziber kanpion herritarren partaidetza zinegotziak kartel berriaren leloak azaldu ditu. Tailerrak astera doazen honetan, aurkezten dizuegu irudia eta informazioa. Auzokideek nabarmendu zuten garrantzitsua iruditzen zitzaiela mezu horretan jaso behartzela oraingoan bai. Oraingoan udalak konpromisoa hartzen zuela auzoarekin eta horregatik agertzen dira bi lelo horiek, bai iritsi da ordua eta bai ekin lanari. Eta horrez gain, esfortzu handia egin da informazio hori ahalik eta jende gehienari iristeko. Bestalde, prozesu berria azaldu du, maiatzatik abian jarriko dutena. Maiatzean martxan jarriko denan egongo dira bai tailerrak eta bai auzoan barna egongo diren martxa esploratorioak. Bertan auzokideak aukera izango dute kontatzeko zein izan den beraien esperientzia eta baita irizpide bat hartzen joateko beraiek lekuarekin daukaten iritziaz. Lehen saioa ziurrenik maiatzaren 25ean izango da larunbatarekin eta hor egingo da aurkezpen orokor bat eta paseo bat. Hortik aurrera, tailerrak egiten joanen dira astero eta udazkenean beste fase batekin abiatuko dira. Gipuzkoan, garraio publikoan badugu berririk. Entzun. Renfe Gipuzkoako aldiriko trenen ordutegi aldatu eta murriztu du. Ibilbide berri bat jarri da indarrean Irun-Rinkol aldiriko trenean. Abiadura handiko trena ezartzeko adif egiten ari den obrak direla eta. Ordutegi berriak ordutegi eskaintza murriztea ekarri du. Bide bakarra ezarri baita Hernani eta Donostia artean, eta Andoain Irun tartean bidaia denbora handitu da. Ordutegi aldaketa guztiak Renferen webgunen kontsulta daitezke. Eskariari aurre egiteko Brinkola eta Irun arteko zenbait trenek konposizio bikoitza izango dute aurrerantzean, eta aldiriko bidaiariek distantzia hartaineko trenak ere erabili ahal izango dituzte. Kontuan izan behar da Gipuzkoa zeharkatzen duen garraio hau milaka pertsonak erabiltzen dutela egunerokoan ikastera edota lanera joateko, eta lehen kexak heldu dira. Atzerapena salatu dituzte zenbait erabiltzaiek. Eguzki talde ekologista ere kritiko agertu da. Zalantzan jarri du abiadura handiko trena inoiz inora iritsiko den, eta salatu du milioiak eta milioiak xautzen ari direla atxeteren lanetan. Bitartean Renfek 1,6 milioi eurotik gorako gastu duten lanak egingo ditu itsasondoko eta Ormaiztegiko geltokietan, nasak egokitzeko eta erabiltzaileen joan etorri eta trenbidaren eraginkortasuna errazteko besteak beste.
Euskaltzaindiak eta Durangoko udalak Euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa zabaldu dute Durangoko plateruenan. Euskararen herri hizkeren atlasean oinarritutako 50 bat mapa ikusgai ipini dituzte ukitzekoa, entzutekoa eta usaintzekoa ere baden erakusketa honetan. Gai hitz egiteko gurean dugu Aritz Baroa, Euskaltzaindiako kidea. Kaixo Aritz. Arratsaldeon. Euskara ibiltaria maiatzaren 15 bitartean egongo da ikusgai eta doakoa da sarrera, nolako harrera izan du oraingoz? Esan geinke oso harrera ona izan duela. Alde batetik, hasiera ekitaldian bertan, hainbat gonbidatu izan genituelako eta herritarrak ere zenbaitzu gerturatu ziren, baina horretaz gainera ikastetxeekin ere bizita gidatuak egiten gabiltza, egunero ditugu bizitak, gero eta talde gehiagok interesa agertzen dute gainera, hau da, eskerrak eman behar diegu alde batetik Durangoko udalari aukera hau ematearren, baina beste alde batetik Durango eta Durangaldeko ikastetxeeri ere bai, oso harrera ona egin digutelako. Herritarrekin ere bizita gidatuak antolatu ditugu, pasaden asteburuan izan ditugu lehenengoak eta benetan harrera ona izaten ari gara. Erakusketa interaktibo baten antzera aurkeztu duzue eta Euskararen herri hizkeraren atlasa da abiapuntua. Zer da atlasa, konta iguzu? Bai, gu beti galdetzen dugu, atlas linguistiko bati buruz hitz egiten ari gara, baina jendeari izaten diogu badakigu zer den atlas bat, eta bai, guztiok ezagutzen dugu zer den atlas bat. Atlas bat azken batean da argitalpen bat, zeinetan informazio desberdin aurkituko dugu, baina informazioa emateko ditugun baliabideak mapak izango dira. Ezagutzen ditugun atlasak normalean izaten dira mendiak, ibaiak edo herriak, lurraldeak mapetan kokatzen dituztenak, baina horretaz aparte badira beste mota batzuetako atlasak ere, kasu honetan hizkuntzaren atlasa, atlas linguistikoa dena. Zer da hizkuntzaren atlasak erakutsiko diguna? Hizkuntza batek zer nolako formak hartzen dituen bere lurraldean zehar, kasu honetan euskarak nolako formak hartzen dituen bere lurraldean barrena, eta informazio hori atlasa izanik mapen bidez erakutsiko digu. Mapa linguistikoak dira beraz ikusgai daudenak, esan dugu 50 bat direla erakusketan daudenak, horiekiko informazioa osatzerako bidean herritarren parte hartzea ezinbestekoa izan da, ezta? Bai, hori da. Azken batean Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoa erakusketa honen oinarrian dagoen ikerketa egitasmo hori posible izan da 80. hamarkadan Euskaltzaindiak ikerketa horri ekin ziolako, baina posible izan da batez ere, tokiko hiztunak, gizon eta emakumeak parte hartu zutelako eta tokiko euskara guri helarazi zigutelako. Orduan haiei esker jaso genuen altxor bat eta Euskaltzaindiak erakusketa honekin hori da bueltan eman nahi dion euskal gizarteari. Hau da, bere garaian ikerketa egiteko eman zigun altxor hori berriz gizarteari bueltatu nahi dio Euskaltzaindiak. Orduan, esan dezakegu herritarrei ere eskertza egin nahi diezula orduan. Erakusketari berari dagokionez, nola dago banatu da? Bai, erakusketan bertan, aurkituko duguna da alde batetik sarreratxo bat, aurkezpen bat aurkituko dugu, batez ere ulertzeko nondi sortzen den erakusketa, zein den oinarria, zer den atlas linguistiko bat, nola ulertu behar dugun atlas linguistikoan dagoen informazio hori, eta ostean egin duguna da, atlas linguistikoak, euskararen atlas linguistikoak gaur-gaurkoz 1000 mapa baino gehiago ditu argitaratuta. 1000 mapa horien artetik, guk zenbaitzu aukeratu ditugu, 50 bat mapa aukeratu ditugu eta multzo desberdinetan, gaiaren arabera multzo desberdinetan antolatu dugu. Zer da erakusketan aurkituko duguna? Mapak aurkituko ditugu, baina mapa hauen azalpen edo interpretazio txiki bat ere eskaintzen dugu. Esaten dugu erakusketa interaktiboa dela. Esaten dugu erakusketa interaktiboa dela, bilatzen duguna delako datorren bizitaria, ez daitela izan bizitari bat pasiboki ikusiko duena, espadazen modu aktiboan parte hartzeko aukera izan dezala erakusketa honetan. Hau da, etorri daitela, baina etorritzearekin batera, sentsorial ere esaten dugu badela, sentsoriala ere esaten dugu badela erakusketa, gure helburua delako, euskara entzutea, euskara ukitzea, euskara usaintzea, hau da, euskara zentzumen guztiekin gozatzea, eta hori da erakusketan aurkituko duguna. Bai, izan ere, galdetu behar nizun, interaktiboa dela diozuenean, zer egiten diozuen erreferentzia, nahiko argi azaldu berri duzu, hala ere, euskara ulertzen ez duten horientzat, hau da, gazteleraz edo erdaraz hobeto esan da, hitz egiten dutenentzat badago aukera ere erakusketaz gozatzeko, ezta? Hau da, gaztelaniazko ere badagoela aukera hori, esan bezala. Bai,
erdara desberdinetan gozatzeko aukera dago, izan ere gure panel guztiak, gure informazio guztia lau hizkuntzatan eskaintzen dugu. Alde batetik euskarazko azalpenak daude, baina baita gazteleraz, baita ingelesez eta baita frantsesez ere. Hau da, gure helburua da gizarteari orokorrean euskarari buruzko informazio hori ematea, zabalkunde lan hori egitea, eta are gehiago esan genezake, Durangoko kasuan bizita gidatuak ere eskaintzen baititugu gazteleraz. Hau da, euskarari buruzko azalpenak ematen ditugu, gure hizkuntzaren aldakortasun eta aberastasunari buruz hitz egiten dugu, baina ez gara euskaraz soilik hitz egiten duten publikora mugatzen, ez bada ze publiko orokorrari zabalik dagoen erakusketa da hau. Irudian ikus daiteken bezala, erakusketa ibiltaria ostegun ostiral eta larun batean egongo da zabalik, zuk aipatu bezala gainera doako bisita gidatuak ere antolatu dira, maiatzaren 3 izango da aurrena, eta gaztelaniaz izango da. Parte hartu nahi duenarentzat nola eman dezakugu izena? Bai, Durangoko turismo bulegoan eman daiteke izena, hau da, fizikoki Durangoko turismo bulegora joan daiteke, baina Durangoko turismo bulegora gerturatu ezin daitekeenak ere telefonoz deitu edota e-mail helbide horretara idatzita, turismoabildua durango.eus helbidera idatzita, izena emateko aukera izango du. Laster izango dugu, erakusketa honen informazio sakonagoa, Maika Telebistan, esker mila Aritz Abaroa eta ongi izan. Eskerrik asko zuei aukera hau emotearren. Politika gaietan, Espainiako presidente Pedro Sánchezen erabakiaren iritzia eman dute Euskal Herriko politikariek. Adi. Goizeko 11 pasatxoan eman du Sánchezek bere erabakiaren berri. He decidido seguir con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del Gobierno de España. 5 eguneko etenaldiaren ostean agertu da prentsaurrera Espainiako presidentea eta arin etorri dira erreakzioak. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren kongresuko bozeramaileak, sare sozialetan egin du balorazioa, esan du iragarpena aukera bat izan behar dela euskal jendartearentzat eta neurri sakonak hartzeko unea dela. Aitor Estebanek bere aldetik adierazi du Pedro Sánchezek hartutako atxeden egunak ez direla beharrezkoak izan. Eta jendaurrean iragarritako helbururako beharrezkoa zana, baina, amaitu egin da, lehengora itzultzen gara, eta beraz, ekin, bakotxak berera, bere egitaragoa aurrera ateraten, eta badago zeregina, eta horretan konzentratuko gara beste barik. Alderdi sozialistaren lehendakari gaia eneko handu ez da, pozik agertu da Sánchezen agerraldiarekin. Pedroren erabakia ona da Espainiarentzat, ona da Euskadirentzat, eta ona da herri honen gehiengoari, ekonomiari eta zerbitzu publikoei laguntzen dieten politiketan aurrera egiteko. Eta Miren Etxebestek, Elkarrekin Podemosen bozeramaileak Gipuzkoako batzar nagusietan nabarmendu du postekoa dela alderdi sozialista konturatzea badagoela lawfare deritzona, baina askotan PSOE bera konplize izan dela. Es bueno que por fin el máximo dirigente del PSOE reconozca que hay una fuerza de derecha, ultraderecha, organizada política, judicial y mediáticamente, y que se ha dedicado y que se dedica a destruir oponentes políticos. Soka luzea ekarriko du Pedro Sánchezen agerraldiak. Gaurkoan Urkullu lehendakariak eta Idoia Mendia bigarren lehendakari orde eta lan eta enplegu sailburuak bilera egin dute Mendiak datozen Europako hauteskundeetarako PSOEren zerrendetan sartzeko erabakia hartu ondoren, egiteke dauden gaiak aztertzeko eta agur esateko. Legealdi hau oso zaila izan da, pandemia batekin, guda biekin, baina aldi berean eduki dugu eta lortu dugu 1 milioi bat baino gehiago pertsona kotizatzen hemen Euskadin lanean, eta hori benetan arrakastatsua izan da. Eta baita ere, usten dut gobernua arroz
Ze nik uste dut nire helburu guztiak bete egin ditu dela. Odena opa dio eta bigarren lehendakari orde izandako eta sailburu izandakoari, eta 4 urte hauetan zehar berak Jaurlaritzan nirekin batera egindako lana eta beste gainontzeko sailburuekin batera egindako lana goraipatu, eta uste dut gobernu bakar bat izan egin garala, eta zentzu horretan eskerrak eman bere konpromisoagatik eta bere lanagatik. Nafarroa goaz berriz, Iruñan izan da Irune Rejano lankideak ote guzu Irune UPNeko zuzendaritzarekin zer gertatu den. Ibarrolak UPNeko aginte makila lortu du 181eko botoekin, UPNek bere 13. kongresua ospatu du 130eko partaidetza basuarekin, Kristina Ibarrolak Javier Esparzaren lekuko hartu du eta bere alboan Alejandro Tokero Tafaiako alkatea izanen du presidente gai gisa eta alboan Kristina Sota idazkari nagusia. UPNek aurre egin dio bere 13. kongresuari egoera zail batean. UPNek bere 13. kongresua egin du oso parte hartze txikiarekin. Kristina Ibarrola da UPNren presidente berria. Alejandro Tokero Tuterako alkatea izanen du alboan presidente orde gisa eta Kristina Sota dute idazkari. 2348 afiliatu ditu alderdiak eta 701 bazkidek parte hartu zuten atzo, 130. Horietatik 181ek eman diote aldeko botoa Kristina Ibarrolari eta hark hartu du Javier Esparzaren lekukoa alderdiko presidentetzan. Ibarrolaren eta Alejandro Tokeroren arteko hautagaitza bateratuaren aurrean, 130 militantek zuri bozkatu dute. Oso egoera zailan aurregin dio UPNek kongresuari. 3 legealdetan jarraian ezagai izan gehiengoak osatzeko eta Nafarroko jauregiraltzeko. Eta krisia areagotu egin du abenduaren 28ko Iruñeko zentsura mozioak. Oraingo honetan bi figura nagusi nabarmendu dira. Kristina Ibarrolak hartu du Esparzaren lekukoa eta presidentea izanen da. Alejandro Tokero Tuterako alkatea presidente ordea. Bien artean hautagaitza bateratua aurkeztuko dute. Beste izen bat nabarmendu behar da, 3. Kristina Sota Tafaiako alkateoiak hautagaitza alternatiboa aurkeztearen keinu egin zuen eta idazkari nagusia izanen da. Etorkizunari begira jarri zen Ibarrola bere hitzaldian. Ibarrolaren esanetan egun garrantzitsua da. Abentura honi ekitea erabaki dugun pertsonen abia puntua. Asmo orokorrezarago, helburu nagusi gisa jarri zuen Nafarroko gobernua eta Iruñeko udala berreskuratzea. EAJak eta PSek zentzuzko epe batean egin nahi dute gobernu akordioa. Sabinetxean elkartu ziren atzo alderdi bien buruzagiak Eusko Jaurlaritza osatzeko akordioa xede duen negoziazioaren lehen bileran. Para hablar de reparto de cartel, aunque sé que es lo que probablemente más les interese ahora. Politika gaiekin jarraitu, 856 kilometro dokumentala eskainiko dugu gaur gauean 11 telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak, eta hain zuzen Ainhoa Oza eta Andoaindarraren egoera salatzeko xedez egin zuten ikusentzunezkoa adi. Zortzireunda 56 kilometro dokumentala eskainiko dugu astearte gauean 11 telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak. Uste genuen euskal preso guztik Frantziar estatun bai Lanemezanen eta Monde Marsanen zeudela, baino zegoela puntu gorri bat mapa hortan zala Reauko espetxea. Eta Reauko espetxe hortan 2 euskal preso zeuden,
eta haietako bat Ando Aindarra. Ia gure bizilaguna esan dezakegu. Dokumentalaren egileen hitzetan, Frantziar estatuak erabiltzen zuen argudioa zen ez zegoela gertuago espetxealdi luzea zaukaten emakumeentzako espetxerik, eta egoera hori salatzea erabaki zuten. Hartu ginen laguntalde bat, bizikletan ibiltze ginen laguntalde bat, eta okurritu zitzaigun Reoko espetxetikan Martuteneko espetxerako bidaia bizikletaz egitea, salatzeko bai senidek, lagunek, oraindik egin behar zituzten kilometro guzti horiek. Bidaiako irudiez gain, Idoia Oza eta presoaren senidearen testigantzak tartekatzen dira dokumentalean. Dokumentalen ikusten da, gure irudiak, Reotik Martutenerako irudiak, Idoia Ozaetarekin, presoaren senidearekin morobilduta. Idoiak hitz egiten du, kokatzen du zein den handauden presoen egoera eta zer den pairatu behar dutena, bai senidek eta bai preso beraiek. Esan bezala, ikusentzunezko Hamaika Telebistan ikusi ahal izango da astearte gauean 10:00 aurrera. Esan bezala, martaretatik aurrera ikusi halko da dokumentala ez galdu. Eta, ekonomia gaietan maiatzaren leheneko aurtengo mobilizazioek agerian utziko dituzte Hego eta Ipar Euskal Herriko sindikalismoaren arteko aldeak adi mobilizazioei. Maiatzaren lehena ez da bereziki batasunaren eguna izango euskal erakundeentzat. Antolatu, borrokatu, irabazi lelopean manifestazio bana egingo du ELA sindikatuak Iruñan eta Bilbon. Biak ala biak 11:00 hasiko dira, Jesusen bihotzean Bilbokoa, Iruñekoa Gurutzeko plazan. Hauteskunde ostekoek zer esana ematen duten bitartean ospatuko da aurtengo maiatzaren lehena eta sindikatu guztiek sortzear dagoen jaurlaritzari mezuak helaraztea espero da. Iruñean egingo du hori LAB sindikatuak. 50. urte urrena ospatzen ari dira eta berezia hitzeman dute maiatzaren lehena. Deialdi nazionala egin dute horretarako eta 11:00 Gaztelu plazatik irtengo den manifestazioa anaitasunak kiroldegian amaituko da 12:30. Ekitaldi nagusia izango baita orduan. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batera ospatuko dute langilearen eguna, 4 manifestazio antolatu dituzte Hego Euskal Herrian, Iruñekoa, Gasteizkoa eta Donostiakoa 12:30 hasiko dira, eta Bilbokoa 11:30. ESK, Steilas eta CGT sindikatuek eta hainbat eragilek mobilizazio egin dute Errenteriatik Donostiara eta bertan egingo da manifestazioa eguerdian. 11:30 Bilbon egingo da manifestazioa, 12:00 Iruñean eta 12:30 Gasteizen. Azkenik Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak Bilbon egingo du manifestazioa ordu batean Jesusen bihotzetik. Ipar Euskal Herrian aldiz batera ospatuko dute maiatzaren lehena, manifestazio bateratua egingo dute sindikatuek Baionan, Santi Spiritu auzotik Merkatu plazara goizeko 11:00 aurrera. Volkswagen Nafarroan greba eguna dute gaurkoa, Irune Erregano. ELAk gaurko egunerako, apirilaren 30erako greba deitu du Volkswagenen, atzo CNT sindikatuak ere greba eguna deitu zuen, prebentzio eta lanosasunean inbertsio handiagoa eskatzeko, sindikatuek diotenez absentismoa azken urteetan 10 aldiz handitu da eta egoera hau salatzeko eta lan baldintzak hobetzeko gaurko greba deitu dute. ELAk greba deitu du Volkswagenen prebentzio eta lanosasunean inbertsio handiagoa eskatzeko. Atzo CNT sindikatuak greba deitu zuen ere. Sindikatuak dioenez, absentismoa bikoiztu eginda azken 10 urteetan, lan erritmo altuengatik eta mugimendu behartu eta jarraituengatik, bai eta arrisku psikosozialengatik ere. Nafarroako ezbehartasari buruzko datuak urtetik urtera gero eta kezkagarriagoak dira, eta patronalari eta Nafarroako gobernuari aurpegiratu diote deus ez egitea. ELAk osasuna zaintzera bideratutako ekintzak eskatzen ditu, eta ez Volkswagenen osasuna galtzea eragiten duten lan erritmoa onartzen duen prebentzioa. Sindikatuak arrisku ebaluazioak eskatzen ditu, lan kargen mugimendu errepikakorren arabera. Volkswagenen lan egiten duten pertsonen osasunaren okertze jasanezina dagoela erakusten duten datuak eta markatzaileak aztertu behar direla gehitu du sindikatuak.
Egoera usalatzeko eta Volkswagenek lanean osasuna galtzea eragotziko duen prebentzio politika eskatzeko, elaren Volkswageneko atal sindikalak 24 orduko lanuztea deitu du apirilaren 30erako. Gizarteari, lan ikuskaritzari eta klase politikoari, egoera honen berri emateko eta multinazionalari presioa egiteko. Prebentzioaren eta lanpostuen baldintzak hobetzearen arloan alda eta inberti dezan. Volkswagenen lan egiten duten pertsona guztien osasuna bermatzeko. Nafarroatik Bizkaira akordiorik ez Bilbobusen eta apirilaren 9 hasitako greba mugagabeak aurrera jarraitzen du. Bilbobuseko langileek apirilaren 9 hasi zuten greba mugagabearekin jarraituko dute. Zuzendaritzaren eta enpresa batzordearen arteko azken bilerak porrotekin ostean sindikatuetako iturriek jakitera eman dutenez. Biobidek Bilboko garraio zerbitzu ematen duen enpresak proposamen bat aurkeztu zien beharginei eta aldi berean langileen ordezkariek kontra proposamen bat itzuli dute jarrerak hurbiltzeko saiakeran. Hala ere, konpainiak uste du sindikatuen eskaria ez dela bideragarria, ez iraupenean ez da ekonomikoki ere. Gainerako hiriko garraio publikoaren zerbitzuko beharginek manifestazioa egin dute berriro Bilbon, soldata eta lan arloko hobekuntzak eskatzeko. Grebak aurrera jarraitzen du naiz eta Bilboko udalak biobide zerbitzua kudeatzen duen enpresarekin duen konpromisoari amaiera emango diola iragarri berri duen kontratua ez betetzagatiko ebazpen baten bidez. Horren bitartez udalak ez luke 20 milioi euroko fidantza ordaindu behar. Beharginek azaldu dutenez, enpresa murrizketak aplikatzen ari da lanpostuak amortizatzean, aldi baterako kontratuak sinatzean eta soldata osagarriak murriztean hitzarmena bete gabe. Kafeko enpresa batzordeak dei egin die sindikatuei eta alderdi politikoei amiantoarekin kutsatutako instalazioak garbitzeko protokolak berritzeko lan egin dezaten. Izan ere datozen urteetan horrelako lan asko egin beharko dira enpresa instalazio eskola eta barretan Europako araudia betetzeko eta euren esperientzia ikusita gaur egun indarrean dagoenak ez duela funtzionatzen salatu dute. Kafeko enpresa batzordeak dei egin die sindikatuei eta alderdi politikoei amiantoarekin kutsatutako instalazioak garbitzeko protokoloak berritzeko lan egin dezaten. Datozen urteetan horrelako lan asko egin beharko dira enpresa, instalazio, eskola eta abarretan Europako araudia betetzeko. Lan osasunaren nazioarteko eguna dela eta 2 orduko lanuztea eta manifestazioa egin dute beasainen gai honek duen garrantzia azpimarratzeko. Manifestazioaren ondoren emandako prentzaurrekoan, enpresa batzordeko kideek salatu dute egun indarrean dauden protokoloek ez dutela amiantoa erabat kentzea bermatzen ez da langileen segurtasuna ere. Horregaitik protokoloak berritzea eta ondoren jarraipena egitea eskatu dute. Argi salatu nahi dugu enpresak eta administraritzaren arduragabekeria. Protokoloak eskatzen duenaz aparte, lan hauen jarraipena egitea eta langileen osasuna bermatzea beraien ardura bai da. Produkzioa gelditzeak enpresari ekonomikoki suposatzen diona jarri dute langileen osasunaren babesaren aurretik. 2023an egin zuten kafen azken desamiantatzea eta protokolo prozesua zalantzan jarri dute grebalariek. 3 nabe aldi baterako itxi behar izan zituzten amianto kutsadura detektatu ondoren. Nahiago izan zuen enpresak ekoizpena lehenestea produkzioa gelditzea eta langileen osasuna bermatzea baino. Emandako prentzaurrekoan gogorarazi dutenez kafeko 61 langile hil diraia da amiantoagatik. Hori dela eta arriskuan egon daitezkeen langileen zerrenda ofizialean sartzea eta amiantoak kaltetutako langileentzat konpentsazio funtsa ere eskatu dute. Munduko edaria alkoholduni kontsumentuena eta zarrena da garagardoa eta Euskal Herrian ere nola ez baditu zale ugari. Garagardoaren zaletasunak elkarturik sortu zen EH Birkop Euskal Herriko Garagardo Kooperatiba. Ezagutu dezagun. EH Birkop garagardogileen kooperatiba bat da. Euskal Herri osoko garagardo artisau marka ezberdinak bere gain hartzen dituena. Bere hastapenetara joanez, 2017 urtera bueltatu beharko ginateke. Non garagardo zale batzuk elkartu eta proiektu hau martxan jarri zuten.
Urte hauetan zehar garagardo artisauak merkatua hartzen joan dira, eta geroz eta taberna gehiagotan kontsumitzeko aukera daukagu. Hala ere, benetan badakigu zenbat denbora dakarren eta zein ezberdintasun dituen garagardo industrial batekin. Gaurkoan, EH Birkopek egiten duten fabrikara, gerturatu gara eta 3 langilekin elkartu gara. Haien istorioa eta prozesua gertutik ezagutu dezagun. Aritz Aranguren kooperatiban administrazio lanetan aritzen da eta kooperatiba honen hastapenetara eraman gaitu. EH Koop 2017 sortu genuen, 5 marka ginen, denok nomadak ginen eta horregatik ezagutzen ginen, garagardo artisauaren inguruan mugitzen ginelako. Aukera atera zen garagardo fabrika hau erosteko, hemen beste garagardo fabrika bat zegoen, eta orduan elkartu ginen marka ezberdinak Euskal Herri osokoak. Orduan Otsaien dakagu, Hernaniko 4 lagun diala, Mitika Iruñako 2 lagun, Saltuz zian Gasteizko Zuia herriko beste 2 lagun, ni garai hartan Bartzelonan nengoen, Bartzeloka markakin, orain EH Koopeko marka kudeatzen dut, eta bakoitzak bere aldetik zuen aukera fabrika bat kudeatzeko edo aurrera eramateko, baino denon artean bai posiblea zela gure salmentak batu, indarrak batu eta kooperatiba hau sortzea. Ekoizpena 2018ko ekainean hasi zuten eta hortik aurrera gelditu gabe ibili dira. 11 bazkide dira totalean, naiz eta bazkide eta marka berriak sartu diren. Horietatik 4 langile dira. Ander Labari sukaldaria da eta garagardo prozesuaren hasiera kontatu digu. Jordanek legamia botarte bera baita arduraduna. Zuen bezala daukagu mazedadorea, hemen egiten dena, laburpen txiki bat da urberoa botatzea eta gero garagar malta botatzea. Orduan egiten da nasketa bat eta han ateratzen dugu lehen mostoa. Ordu bat pasatan, nasketa egin eta ondoren, egiten dena da, pixkat rezirkulazio bat egiten duguna da mostoa beti gora mugitzea, zirkulu bat egitea bezala, agian gero ikusi dezakegu, eta ondoren egiten dena da urberoarekin, baukago hemen tanke handi bat urberoarekin, orduan urbera botatzen dugu hemen gainetik, eta horrela gelditzen dira azukreak arrastratzen ditu eta botatzen dugu irakite tankera. Hemen orduan gero, hemen garagardoa irakitzen duenean, egoten da ordu bat, lupula botatzen diogu, gero enfriadore plakasekin garagardoa enfriatzen da eta botatzen da fermentadoretara. Orduan gero, fermentadorean dena egotea, 20 gradutan, botatzen dugu legamia eta orduan hasten da fermentazio prozesua. Jordan Eguren beste sukaldaria daukagu. Jordanek fermentazio eta botillaratze prozesuak egiten ditu beste gauzan artean. Tanke hauek dira fermentadoreak, hemen egiten da magia demagun, hemen beti esaten dugu garagardogileak egiten duena da prestatu, gero legamiak erabili behar duen likido hori prestatu, hori da garagardogileak egiten duena. Gero garagardoa berez egiten du legamiak egiten du fermentazio prozesu bat, non azukre batzuk, azukre fermentable batzuk hartzen dituen eta bihurtzen ditu alkoholean, hori oso simplifikatua, baina hori da hemen gertatzen ari dena, temperatura konkretu batean, normalean egoten da 20 gradu inguru, garagardoaren arabera baita ere, baitu garagardo batzuk 10 gradutan egiten dutena fermentazio horiek, beste batzuk fermentazio horiek egiten dituenak pixka bat altuago, baina orokorrean gure garagardo guztiek egiten dute fermentazio lan hori 20 gradu ingurutan, eta hori da hemen gertatzen ari dena, fermentazio hori. Botillaratzeko orduan, 2 aukera dituzte, beiran edo latan. Azken hori modan jarri da ekonomikoagoa eta erosagoa delako. Garagardoaren prozesuak beraz gutxi gora bera hilabete oso bat irauten du. 3 azpimarratu dute garagardo artisauen kontsumoa geroz eta hobera doala, baina oraindik ohitura falta dagoela gizartean. Garagardo artisauak kontsumitzeak dakarren gastu ekonomikoa dela eta. Hemen gero Euskal Herrian kontsuma, nik uste dut, batez ere Gasteizen badago kontsumo asko, Gipuzkoan orokorrean bai daudela, baita ere baute ohitura asko. Geroz eta beldur gutxiago dauka garagardo artisauak kontsumitzea. Hasiera batean jende asko esaten dugu, artisaua, ni ez dut nahi. Eta momentuetan gaude, artisaua probatu hau, ostras, ona dago.
eta horrek eman digu pixka bat bizia. Garagardo artisauaren kontsumoa gorakadoa esan dezakegu, badara matzaia urte batzu gora egiten, baina bai egia da bizi garen momentu konkretu honetan esan dezakegu erdi krisi batetan dagoela, bizitzaren garestitzearen ondorio bat da gure produktua demagun kalitatezkoa denez eta besteak baino garestiagoa bai egia da nabaritzen ari dela pixka bat. EHKopek hemengo ekoizleekin egiten dute lan orokorrean eta horrek duen balorea azpimarratu dute. Ekoizpena lokala izateaz gain, gu ere lehen gaiak lokalak izatea saiatzen gara. Malta Nafarroan erosten dugu, lupulua ere Nafarroan erosten dugu eta ekoizten ditugun garagardoak egiten diren errezetak oso bereziak dira. Produktu lokala eta ekoizpen txikiagokoa denez, industrialekin alderatuz kalitatean jartzen dute fokoa. Garagardo artisauak berezia duena da guk garrantzia ematen diogula kalitateari. Konparatuta beste enpresa gigante horiekin, guk garrantzia ematen dugu gure produktua bertakoa izan dadin, kalitatezkoa izan dadin, eta bar, ez etekinari ez hainbeste begiratu, bai begiratzen diogu, enpresa bat gara noski, eta guk ere biziraun behar dugu, eta bar, baina guk ematen diogu garrantzia kalitateari, eta baita ere, eta batez ere langileen ongizateari, eta bar. Beraz, esan genezake duela 7 urte elkarrekin hasi zuten proiektu berezi honetan sinistea eta maitasuna jartzean dena aurrera egiten duela. Balore handiko kooperatiba da gaur ezagutu duguna eta urteetan biziraunen duena. Palestinako gatazkari begira jarriko gara jarraian, Netanyahuk esan du Hamasekin akordio bat eginda ere Rafan sartuko dela. Benjamin Netanyahuk Israelgo lehen ministroak 40 eguneko suetena proposatu dio Hamasi. Egipton izaten ari dira bi aldeen arteko negoziaketak, Katar eta Estatu Batuak bitartekari direla ere. Hala ere, baitutako senideekin izandako bilera batean Netanyahuk adierazi du Hamasekin akordioa eginda ere aurre ikusita duten lurreko inbazioa aurrera eramango dutela. Gazako hegoaldeko Kafan Hamasek 4 batailo dituztela adierazi du eta horiekin bukatzea du helburu. Bitartean Hamasek Kairotik alde egin du Israelek egindako proposamena aztertzeko kontuan izan da bahituak askatzeko baldintzak daudela tartean. Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariak eta Erresuma Batuko atzerri ministroak Israelek egindako proposamena oso eskuzabala dela adierazi dute. 40 eguneko sueten horretan Israelek milaka preso askatuko lituzke Hamasek dituen 33 baituren trukean. Osama Padamek Hamaseko bozeramaileak Israelen proposamena eskuzabala denik ukatu du. Herritar zibilen kontra eraso egiteari ustea ez baita eskuzabala. Bestetik, Ameriketako Estatu Batuetako unibertsitateetan Palestinaren aldeko protestak burutu dituzte. Israelen jazarpenaren aurrean Palestinako herriarekiko elkartasuna adieraziz. Pepe Mujica Uruguaiko presidente ohiak Estegorrian tumore bat duela iragarri du. Se descubrió que tengo un tumor en el esófago y que es doblemente complejo en mi caso porque padezco una enfermedad inmunológica hace más de 20 años. Que la vida es hermosa y se gasta, se va. Es que la cuestión triunfal en la vida es volver a empezar cada vez que uno cae. Por lo demás, estoy agradecido y al fin y al cabo
que me quiten lo bailado. ¡Vamos, Pepe! Kriptotxamponei buruz asko hitz egin da azken urteotan, orain Argentinak bizi duen krisiarekin hauen erabilerak gora egin du nabarmen. Latinoamerikan gehien erabiltzen dituen herrialdea da, Chainalysis enpresak jaso dituen datuen arabera. Berosatrustegi. Orain 15 urte sortu ziren kriptotxamponak eta bada oraindik mesfidati begiratzen dionik. Hala ere, hainbat herrialdeetan gora egin du. Hauen erabilerak, hala gertatu da besteak beste Argentinan. Zaila da, printzipioz eragina objektiboki aztertzea badirelako erregularrak ez diren jarduerak, eta beraz, ez dagoelako jarduera guztiak bilduko dituen entitaterik. 2023an kriptotxamponen erabileraren indize globalaren 15. postuan kokatu zen Argentina. Indize hau Chainalysis enpresak egiten du eta industria eta zerbitzu hornitzaileak aztertzen ditu. Latinoamerikan Argentinak du lehen postua, Brasilek bigarrena. Ikerketa honen arabera Latinoamerikan hauek erabiltzen dituzen 10 pertsonatik 4 dira Argentinakoak. Zergatik, hasi da horren beste eta horren denbora gutxian baina. Rodrigo Chievelo kriptoaktiboetan aditua da eta honen arabera 4 puntu nagusi daude. Lehena, ia 300% inflazioa. Bigarrena, txamponen arteko aldaketa konstanteak alternatibak bilatzera eraman ditu argentinarrak. Hirugarrena, lan informaltasun tasa altuak, ia 40%koa da herrialdean. Eta laugarrena, segurtasun eza. Eta ze gizarte taldek erabiltzen du gehien, edo ze gizarte taldek erabiltzen ditu kriptotxamponak gehien. Ikerketen arabera, lan informalak dituzten gazteak dira erabiltzaile nagusiak, eta atzetik jarraitzen diete autonomoek eta etorkinek, azken hauek dirua jaso eta bidaltzeko erabiltzen dituzte. Eta, askoren usteen kontra nekazari eta beltzainak ere zerrenda honen lehen postuetan daude. Batez ere, soja produktore diren horiek tokenak erabiltzen dituzte salerosketak egiteko. Humza Yousaf, Eskoziako ministro nagusiak dimisioa eman du gobernu koalizioa hautsi ostean. Therefore, after spending the weekend reflecting on what is best for my party, for the government and for the country I lead, I've concluded that repairing our relationship across the political divide can only be done with someone else at the helm. My hope was to continue working with the Greens in a less formal arrangement as the SNP moved into a new phase of minority government. Unfortunately, in ending the Butte House Agreement in the manner that I did, I clearly underestimated the level of hurt and upset that caused Green colleagues. Ikusentzunezkoetan gomendio batekin gatoz, 10 egun besterik ez dira faltan ina pelikula Euskal Herriko zinemetan ikusi ahal izateko, ezagutu dezagun Andrea Jaurrieta zuzendariaren filma. Maletan eskopeta bat sartu eta 16 urterekin atzean utzi zuen herrira bueltatzen da Nina. Nerabe bat zela eraso sexuala egin zion gizonaren kontrako mendekua burutu nahi du. Hauxe da, Andrea Jaurrieta zuzendariak proposatutako abiapuntua Nina pelikulan. Patricia López Arnaizek hartu du Nina hezur mamitzearen ardura. Hori Nina itzultzen da bere herrira, eta hori mendekua bilatu nahi du. Min oso handia egin zion gizona hil nahi du.
Txehov idazle errusiarraren kaioa lanaren bertsio librea egin du Jaurrietak. Westernak maskulinitateari buruz sortutako kodeak ere irauliz. Andreak hartu du istorio hori, baino berak mendekua nahi zuen. Hor, zegoen, maitasuna irabazten zuen, ez dakit, zegoen barkamena edo. Eta Andreak nahi zuena zen mendekua. Maskulinoaren idei hori resignifikatu du. Eta emakumeak hartu du, eta emakumeak bebai mendekua bilatu aldezake. Osea, egiten duena da pertsonai femenino hau, minari boterea eman, empoderatu. Eta mendekua jarri bebai bere posibilitateen artean. Mendekua sufrituko duen hori, herritarren errespetua irabazi duen idazle famatua dugu. Erasotzailei buruz daukagun ohiko iruditariarekin bat egiten ez duena. Nerabe baten agresio sexuala agertzen da, kontatzen da. Beti imaginatzen genuen edo kontatzen genuen monstro bat izango balitz bezala. Baina sisteman zerbait estrukturala denean, monstruarena ez du funtzionatzen, ze giza gorputza ez da identifikatzen horrekin, ez? Monstrua da hori egiten duena. Beraz, gainera, errealitatea ez da hori. Baina horrelako gizona aurkesterakoan realitatetik hurbilago dago, eta bebai gorputz soziala ikusi dezake zerbait estrukturala dela. Indarkeria estruktural horretan gizarteak daukan paperari buruz ere hausnartzen da pelikulan. Uste dut, oso ondo kontatzen dela nola giza gorputza mantentzen duen eta eraberean violentzia hori egiten duen bebai. Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Pertsonaia momentu batean konturatzen da bakarrik ez daukala, ez dela gizon honen errua izan bere mina. Baizik eta gorputz sozialarena, ez? Isiltasuna. Errealitate krudela kontatzen daninan, hori egiteko ametsen mundutik gertu dagoen estiloa erabiliz. Bai gidoian, historioan ikusten duzu badagola estilo edo poesia antzeko bat, ez? Baina joan nintzenean arropa frogak egitera, soineko gorri bat, errasoko soineko gorri bat jarri zidaten edo hori abrigo de cuero, hori tipo Matrix, beta aurrekoak, eta ja ikusi nuen, eta zen, herri batera noa norbait hiltzera, eta arropa hau jarriko dut, eta ja ikusi nuen, hemen kodigoa ez da naturalismoa, badago beste kodigo, beste lenguai eta beste poesia batez. Unibertso propioa sortu du Andrea Jaurrieta zuzendariak. Lan horretan oso ondo moldatu da Patricia López Arnaiz aktorearekin. Lagun bat niretzat, no? Asko gustatzen zait hori ze batean aurkitzen zara norbaitekin badaukazula lenguai amankomuneko lenguai bat, eta oso erraz ulertzen ginen. Badago zerbait Andrean bere imaginarioan erresonatzen nahuela neri, bai, ez? Orduan badago zerbait amankomunean, gure pertsonen artean. Orduan berarekin lan egitea oso erraz izan da, oso ondo ulertzen nuen zein zen bere ideia, eta hor egon gara biak atope. Nina, gaur egungo westerna, maiatzaren 10ean ailegatuko da Euskal Herriko zinemetara. Ikusentzunezkoekin segi, estazio filmal zaharberritu dute, ikusi. Basotik entzuten da, danborraren soinua, basotik entzuten da, danborraren soinua, zaharre badakite, nondik datorren sua, zaharre badakite, nola mugitu lu. Josenek esan duen bezala, bide berri baten ere hasiera izan daiteke, lehengo titulo zaharrak modu honetan berreskuratuz eta bere onera ekarriz, baina nolabait aurreko urte hauetan egindan lan guztiaren emaitza bat ere bada. Uste dut Joseanen eskutik eta bere taldearen eskutik aurrera pauso garrantzitsu bat eman zaiola filmotekari. Basotik entzuten da, danborraren soinua, basotik entzuten da, danborraren soinua,
Donostian izan da Udan Erbeo lankidea, izan ere modaren astea egiten dabiltza hirian. Adi. Euskal moda sustatu asmoz modaren astea egiten ari dira Donostian, gu moda jasangarrian zentratuko gara, jendeak erosten aldu bigarren eskuko arropa edo eta erosterakoan fijatzen alda materialetan. Ikusi herritarrek esan digutena. Nik ez, ni lehenengo eskukoa, eta normalen internetetik. Eta arropa asko erosten, oza, daukat justo hilo necesario. Tarteka bai, noizbeika erosten dut bigarren eskuko arropa, baina, bueno, errexena, mundu hontan eta hiri hontan, errexena, dendaz denda, lehendabiziko eskuko arropa errexagoa da erostea. Modagarekin datorkielako, ez dakit nola esan, baina... Nien egia esan da lehenengo eskuko erosten dut, baina, bueno, ez dut asko erosten, eta ordean utia honitzen maten diot. Markan ere bai, gezurratzen bat esaten markan egia esan. Esan da ez gehiagi, baina, bueno, zehatzen naiz kalitate honeko arropa erosten, eta ez oso garesti izatea. Nungoa den, Espainiako arropa badan, eta kotoia edo material naturalagoak badira, kontutan hartzen dut. Nahiago dut pixka gehiago pagatzea, nahiago dut kalitatea, beste gauzen gainean egon eta luzeako, nahiago dut hori apurtu arte erabiltzea, Depende, igual eskiatzeko edo mendira joteko, ternua edo olako marka, Batzuton ternua ez darako marka, hola. Batzuek, mendiko arropak, ternua, honik zerdaki, saiatzen dut. Gertuko dena, ez elikaduretan, arropan, gertuko produktuak badira, gehiago beto. Besterik ez, gure aldetik informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian Ezpalak taldearen gasolina bestearekin agurtuko zaituztegu, ez izango gara bueltan izan ere bihar langilaren nazioarteko eguna baita. Ongi izan. Inoiz ez dugu ikusiko sare guztia, zoritxuan naiz begiei lotzen utzita, nola zakatu dezaket zora desia. Gasolina! Nire batu zuztia! Gasolina! Atxaldion, Ana Iriarte naiz, Arizkungoa eta Mastiz